Uzle horretan, Euskal Herria harrokeriarik gabeko abanguardia izan da eta mundu osoarentzat elkartasun eredu. Gurean ere pausu gehiago ematea ezinbestekoa den arren. Harri, hauts, hutsa, trampa eta malkoei aurre egiteko urgentziazko neurriak aplikatu behar dira Palestinan. Laguntza humanitarioa biderkatu, presio militarra desagerrarazi, sektore zaurgarrien zaintza landu, oinarrizko zerbitzuen hornidura berreraiki. Desplazatutakoak sorterrira eraman. Babestu hitzak gakoa behar du izan. Babestu Gazan, Zisjordanian, kanpamentuetan eta espetxeetan. Palestina eta palestinarrak babestu finean. Palestinarrek euren etorkizuna erabaki dezaten. Palestina entzun behar dugu eta palestinarren hitza errespetatua izan behar da. Guri konpromisoak hartzea dagokigu. Bakoitzak Palestina babesteko egin dezaken, hori egiteko momentua delako. Horregatik euskal konpromisoa osatuko dugu herriz herri egunez egun. Egiten den guztia gutxi da, baina egin dezagun egunero indar guztiekin egin dezagun badespada. Egin dezagun sorterrira itzultzea, herri libre bat eraikitzeko urrats sendoa izan dadin. Etxera itzultzea, etxe arrastorik gabe, herri nekaezinaren metafora. Palestinarekin beti. Eskerrik asko.